Jose Maria Orbegozo eta Amaia González areto dantzari eta irakaslekin mintzatu da Agustin. Aski ezagunak dira Euskal Herrian, urte mordoa baitara matelkarrekin dantzatzen. Orai gutxi gainera Europako txapeldun orde izan dira, Europako areto dantzen lehiaketan. ¡Qué rico, caballero! Kopa eta garaiko beteta daukazue, zuen entzaio gela, Jose Mari, eta hau da azkena ekarri duzuena Torremolinosetik, Europako txapelketatik zorionak. Bai, hau bila diazkereko saria, bai. Eta horrendik lekua badaukazue? Bai, eta ez baldin bada tokile ingo deu. Hau entzako tokile betiten da. Jose Maria Orbegozo y Amaia González de Basain, Gipuzkoa. Nolako izaten da momentu hori? Zuen izenak aipatzen dituztenean eta sariak lotzen dituzuenean, hainbeste urte eta gero oraindik ere, ezta? Bueno, apostazura ondila urduri gotengia. Bai, txapelketa izten dira urduri, egun guztia bai, ensaiatzen. Gio ez dakizu ze musika jarriko izuen, dantza mota bai, baina ze pieza jarriko guen ez, ordurin berdezu entzun, zure koreografia prestatu, gio resultauen zaion berda, ane urdurik otentzea, eta gio, klaro, azten duzu, posazuna. Lasarten ohituta egongo dira zuei hola ikusten, kaletik jantzita? Bai, nik uste, zubizio asko ikusitula, eta baki zertan ibiltzen gehan, baki Amaiak eskola daukela hemen Lasarten da, jendia ohituta dago, jendiak ezautze gaitu, hau gehiago ezautuko dela Lasarten, eta orduan, ikuste daude, zerta dedikatzen gehan, hori alaxe da. Con lo bonito que es bailar y tan pocos hombres se animan, zaten ziren Amaiak, dantzatzea den gauza politarekin eta hain gizon gutxi, hala da, bai? Sí, hay menos hombres que mujeres. Las mujeres les gusta más o tienen menos vergüenza. Arranke hori falta zaigula eta lotxatiago omen gara, hori diote beraiek. Bueno, salsa egiteko prest beraz, Muy bien. ¡Azúcar! Yo le pongo sazón, a mi negrito pongo sazón. ¡Otra vez! Eskerrik asko zorionak berriro, ondo segi, orain arte bezala, Lasartetik Agustin Ezenarro, Euskal Herria zuzenean, eta zure baimenarekin, Jose Mari. Yo le pongo sazón, son,